nun ez egoen bermatuta duintasun minimo bat, ez higienea, ez ezer, eta hori gertatzen nahi zen bitartean Kikizeko herritarrak zeuden izututa. Itxi zituzten lehioak, eta gizez, zeuden bildurtuta, ez? Ostia, datoz errefuxatuak, daude errefuxatuak, gero errefuxatuen inguruan sortu den marko guzti hori, ez? Direla delinkuente batu, datuzela lapurtera, direla bortxatzaia, dira terrorista, edo dela hor nahaztuta. Orduan, Kikizeko mugimendu sozialetan zeuden pertsona batzuk pentsatu zuten zela onartezina egoteana jendea olako baldintzetan. Eta esaten zuten ere, izateana errefuxatuak akanpaleku batean herritik separatuta, horrek sortzen zuela herrian aurreiritziak. Eta sortzen zuela bildurrak eta sortzen zuela xenofobia eta arrazakeria. Orduan, bere egin zuten planteamendu oso bat akanpaleku hori deuseztatzeko. Eta bertan zeuden pertsona guztiak herrira eramateko, sortu zituzten kooperatiba ekologikoak lana izateko, eman zizkieten hizkuntza hori, ikastaroa, zatik gehienek nahi zuten Alemaniara joan, orduan irakatsi zieten alemana, eman zieten ere lortu zituzten etxe bizitzak, eta da justo gaina eskualde baten, nun eskuin mutur kresiarrak, Amenacer Dorado alderdia zena, zen indar gehien zeukan hori eskualdea hori egin zuten dana. Eta gaina kontatzen zuten, adibidez, bazegoela Amenacer Doradoko tipo bat zituena bi etxe bizitza lokagai, eta pentsatu zuten, ostia, esango diogu ni gabe sartzen dituen familia ez dakiten, eta izan den eskuin muturrekoa. Eta lortu zuten, sartu zuten hor, eta orain eskuin muturreko tipo horrek esaten du bere lagunik onenak direla siriarrak. Hau da, denago esan duguna separatuan izateana, kanpalekoan izateana sortzen duen xenofobia eta arrazakeria guzti hori, integratzen denean eta ezagutzen direnean eta nola genitzen den. Eta guretzako bintzat, hori ezagutzeak izen, ostia, kartzen dugu arrasatera, imaginatu Portugalen gerra bat pizten dela, milaka portugeseki ez egiten dute, muga itxita dago, orain bertan prefetak erabaki muga biztea esaten du miles de refugiados que hay, miles de migrantes que hay en España.